Ez naiz eskuak utzi joatena largiaren zorionetara. Egunon? Egunon, jauna. Zer nahi zenuke? Maneki zer eskain neska baten urte burukari? Autua duzu. Hemen, mokoliliak, hor, petentiak, han begonia, hemen txet arrosak, hor txet julufriak, eta han txet birgina liliak. Ez dakit zer hauta? Nolakoa da neska? Neska? Polita, hile orailak, begi berde ilunak eta espaingorriak. Espaingorriak? Bai. Ah, espaingorriak! Orduan, arrosak erosi behar zenituzke. Hori zu, dotzena bat arrosa. Ez, gogoetak egin eta julufrau eskeneko diot. Julufre bakar bat? Bai. Oizu, bost libera. Miresker, jauna. Miresker zuri. Aio? Aio! Ze eskaini behar zaio neska bati bere urte buruko? Ez zenuke urre loreak eskainiko. Hilerrietako loreak dira. Goizegi da, harentzat. Nolako neska da? Polita. Iliak orai, begiak berde ilun, zangoak mehe eta luxe. Zangoak mehe eta luxe. Bai. Orduan, zato. Arrosak erosi behar dizkiotzu. Tuna zer kirten luxe eta meheak dituzten. Ez, julufria bat erosiko diot. Begira zeran zango luze eta mehea duen. Julufre bakar bat? Bai. Hamar libera. Hamar libera. Bai. Miresker. Adio! Bai, adio. Eta salduko zaituzten zai. Zorionak maite, Egunon! Egunon, Lore. Zer zinuke neska batentzat? Neska polit batentzat? Ala ulaset, hileak orail... Begiak berde ilun? Hain zuzen, eta 20 urte. 20 urte? Orduan, arrosak. 20 arrosak emanen dizkiotzu. Arrosak maite ditu. Baina mutiko guziak hori eskaintzen dute. Ez, nik beste zerbait eskainiko diot. Autua baduzu. Hemen mokoliliak, hor petentiak, han begonia, hor txet julufriak, eta han txet birgina loreak. Birgina lorea? Ez. Julufreile hau eskainiko diot. Julufre bat? Bai? 20 libera. 20 libera? Bai. Orduan handien hartzen dut. Zaituztet oraindik saldu. Hiru julufreak. Zorionak argia, ona lore bat zuretzat. Milesker, zer julufre polita.
Sartu, sartu. Egunon. Zorionak argia. Esker. Presentaino bat zuretzat. Ah, esker. Zeiulo Fredera. Sartu. Egunon. Zorionak argia. Esker. Asma zer ekartzen izudan. Julofre bat? Nola dakizu? Julofre bat. Gaur julofren besta baita. Esker. Sartu. Mil esker lagunak Lorentzat. Are, zorionak argia, Zorionak. Esker. Zorionak zuri. Zure inguruan maite, kantu dantza iripare, giro juntaz ez izan alge, gudenak zurekin gaude, aspaldiko errepika, guariko gira kanta, zure urte betetzia, denek zure horretan, zorionak zuri, zorionak zuri.